Kaixo, hasiko gara arratsaldeko lehenengo saioarekin. Mai ingurua izango dugu, hizkuntza politika Nafarroan, Ipar Euskal Herrian eta EAen, uneko egoerak, aukerak eta lehentasunak landuko ditugu. Hemen ninagon lekutik aruntza aurkezten hasita, David Anaut daukagu, Leitza Goiztu eta Arexo eta Aranoko Euskara Teknikaria, Nafarroako Euskararen Kontseiluko kide 2000 hamarkadaren hasieran, Oinarriaken ordezkari gisa, eta baita gaur egun ere Nafarroako Parlamentuak hala izendatuta. Nafarroako Parlamentuan Euskararen legea aldatzeko 2015-2019 legealdian sortutako batzorde bereziko lehendakaria. Urrena, Eneko Gorri, Lapurtarra, 2 alabaren aita, 11 urtez Miarritzeko Euskara Zerbitzu burua, Euskalgintzan aritua, Mintzala Sailelkartean, Erabil kolektiboan, Euskaraldian, Soziolinguistika klusterrean, eta urriaren batean lan utzi eta Euskararen bizi berritzeko tresna berri baten sortzen lanean ari da, Plazara kooperatiban hain zuzen. Eta azkena, Iker Salaberria aurkizu, Lezoarra, ekonomian lizentziatua, Kontseiluko langile ohia, eta egun UEMako langile teknikaria eta Txillardegi gogoetaguneko kidea. Hasieran, mai inguruaren planteamendua izango da, bakoitzak 15 minutuz hitz egingo du bere lurraldearen inguruan edo, eta ondoren, nik baditut galdera batzuk prest, baino animatu nahi zaituztet, zuek ere galderak botatzera, eta bukaerako aurreikusita ditugun 45 minutu horietan, zuek ere parte hartzera. Beraz, Nafarroako kasuarekin hasiko dugu. Arratsaldeon. Niri egokitu zait justo Pascal Dondoren lehendabiziko hitza, orduan saiatuko naiz hemen ez dune lo hartzen. Horre Nafarroko hizkuntza politikaz jartzen dut, orduan jagaezi hasi naiz Nafarroa garaiko hizkuntza politikaz ariko naiz, Nafarroa esango dut, baina jakin dezagun noski, Nafarroa garaiaz ari garela denbora guztian. Orduan, hasteko ekarri nahi izan dut irudi hau pixkat deskribatzen saiatzeko Nafarroko gobernuaren kasu honetan hizkuntza politika zein den, edo behintzat nire ikuspegia zein den. Orduan irudi hortako, kolore horiko gitzaseme hori, Euskara Bidea izango litzake kasu honetan, badakit irudia igual tetriko samarra da, orduan kendu nahiko nioke gordintasun hori, baina Euskara Bidea da Nafarroko gobernuak euskara hizkuntza politika kudeatzeko dokan erakundea, horre jende euskaltzaleari da, hizkuntza politika hori egiten, baina atzean dauka beste irudi hori, itzal hori, Nafarroko gobernuaren itzala kasu honetan, batzutan lepotik hartzen duna, ez dio mugitzen uzten, eta batzutan ez du ere eta hartzen dut iaiaitu ere bai, ezta? Orrun, irudia igual gordin xamarra da, baina nolabait eta absurdua ematen badu ere, Nafarroan hori gertatzen ari da daukagu Nafarroko gobernu bat. Alde batetik tiratzen ari dena Euskararen alde, hola esategatik modu simple batean, baina aldi beren, kontrako norabidean ere ari dena, eta ez dio uzten Euskara Bideari bere lan hori egiten. Badakit hizkuntza politika hori baino gehiago dela, eta Paulek ere hori azaldu du, baina, ni batez ere zentratuko naiz, gehien bat, botere publikoetatik egiten den hizkuntza politika horretan. Eta bereziki behar bada Nafarroko gobernuaren hizkuntza politikan, hain zuzen ere, eragile asko izan ditezkelako, baina bereziki egin eta egiteko ahalmena daukana, kasu honetan segurazki Nafarroko gobernua bera da. Orduan, hizkuntza politika Nafarroan gaur egon pixkate eskaten zitzaigun, nolabaiteko azalpen emateko, deskribaketa bat. Orduan, nik ezin dut hori dena esplikatu, ez nuke astirik izango hortarako, orduan saiatu naiz bi esalditan ekartzen, pixka bat, olako irudi panoramika orokor bat. Ongi aitzen da, ez? Orduan hemen esaten duen bezala, Euskararen aldeko hizkuntza politika aktibo eta esplizitua egiten da Nafarroan, hainbat udalek egiten dute, baita Nafarroko gobernuaren egituraren zati batek ere. Kasu honetan, Euskara Bidea bera, instituzio bada, ari dena hizkuntza politiko bat, Euskararen sustapenerako eta egiten. Baina, oro har, Euskarari irabazi batzuk ekarri dizkion arren, ekarri dizkion, ikuste azkeneko urteetako hizkuntza politika horrek, irabazi batzuk, baina muga handia dauzka,
legalak, ekonomikoak eta politikoak jartzen du hor, eta ez nun jarri, baina erantziko nuke psikologikoak ere bai. Hain zuzen ere, iruditzen zaitelako, askotan, Nafarro gobernuan hizkuntza politika egiten ari den jende askok, nolaiteko muga psikologiko bat ere izaten duela, eta ausardia falta ere badakarrela horrek askotan. Ez da hor dago lehen aipatu duen itzal hori egiten, eta horrek ez du uzten. Eta, hizkuntza politika hori egin egiten dena aktiboa eta esplizito dena, nire analizian behintzat, ez da inolaz ere aski euskararen egoera iraultzeko eta normalizazioaren bidean jartzeko. Hori da helburua, baina gaur egun daukagun hizkuntza politika horrekin, horretara ez dago iristeko modurik. Eta horren ondoan, badaukagu beste euskararen aurkako hizkuntza politika aktiboa egiten da Nafarroan, esplizitoa batzutan, eta hori arau eta normatiba batzutan ikusi daiteke, eta beste askotan inplizitua behar bada agerikoa ez dena, baina agerikoa den hori bezain eraginkorra izaten dena. Hori zenbait udaletan egiten dute, Nafarro gobernuak ere egiten du, Nafarro gobernuaren beste zati batek esan dezagun, baita estatuak eta justizia administrazioak ere, goizan ere aipatu da, justizia administrazioak azken aldi honetan hartu duen rola, eta horrek bere hortan dirau, eta hori ere hizkuntza politika da. Eta horren helburua da euskara muga jakin batzuetan hesituta edukitzea. Horregatik jarri dut irudi hori, ezta, nolabait esateko, egun helburua da, euskara egon badago Nafarroan noski, hori ezina da, baina jarriko dugu pareta bat eta hortik ez da pasako. Nik uste irudikatzen dutela bere helburua, eta praktikan, eta zoritxarrez esan beharko da, nahiko emaitza ona lortzen ari dela, datuk erakusten digutelako, hoxe. Hortxe gaudela, aurrera batzutan, atzera bestetan, berdintxu, baina urrats kualitatibo jauzi handirik ezin emanez. Horrelen esan dut, ezin dut deskribatu hizkuntza politika guzti hori, orduan ekarri ditut, bixa bat datu edo adierazle esanguratsu batzuk izan litezkenak. Orduan, lehenbizikoa da, esateko, hainbeste urtetako hizkuntza politikaren ondoren, segitzen duela 1996ko marko juridiko horrekin. Alegia, euskararen legea orduan onartu zen, izan ditu aldaketa txiki batzuk, baina bere ezaugarri nagusia alegia Nafarroako 3 eremutan zatitzea, eta ofizialtasuna 3 eremutan zatitzea, horrek berdin jarraitzen du. 36 urte pasatutare, hortan ez dago urratsik. Eta ondorengo lege guztiak eta lege garapen osoa, etorri da marko horretatik, errespetatzen du marko hori, eta errespetatzeaz gainera, segurazki indartu ere egiten du. Gaur egun, hau, igual anekdota bat izan daiteke, baina uste oso esanguratsua dela, Buñuel Udalak administrari lanpostu bat ateratzen baldin badu, alemana, inglesa eta frantsesa baloratu ditzake, eta euskara ez. Detaile bada, baina oso esanguratsua, batzun ikuspegitik nola ulertzen den euskara edo euskara Nafarroan, ezta? Horrek aspaldi konponduta egon beharko lukeen gauz bada, baina ez da konpondu eta gainera orain prestatzen ari diren dekretu berriarekin hori nolabait are gehiago egonkortuko da eta emango zaioa oinarri juridiko beharra da oraindik sendoagoa. Dekretu bat ere osatzen ari da Nafarro gobernua idatzita dauka, orain beste foro batzutatik pasatu behar du, onartu baino lehen, Lenguan Euskaren Kontseilutik ere pasatzen, eta kontra bozkatu zuen Nafarroko Euskararen Kontseiluak, Nafarroko gobernuak egin nahi duen merezimenduen dekretuaren kontra bozkatu zuen Nafarroko gobernuak konsultarako daukan organ horrek. Hori da realitatea. Gehiengo oso handiz kontra, baina horrek aurrera jarritzen du, eta aurrera pauso bat ekarri barren euskararentzat, justu hain zuzen ere da atzera pauso bat. Euskarazko irakaskuntzaren muga, hizkuntza politiko honek ekarri duena da, besteak beste, 2022 urtean, oraindik ere irakaskuntzan 30% muga hori ezin pasaz gabiltzala. Orduan, sekulako ahalegina eginda Nafarroan hor bide bat irikitzeko, jende asko, lan asko egin du, eta beste urte pasatuta muga hori ez du gainditzen. Eta gelditzen dena ez da eredua, gelditzen da eredua 100%, eta 150% G eredua. Alegia, ikasleen 150%ak ez du inongo kontakturik euskararekin, arrasturik ere ez dauka euskararena irakaskuntza sisteman. Beste datu bat edo esanguratsua, parlamentuak ondela gutxi hartu zula PAI programa, lehen programa batzena, orain eredu bihurtzea. Ingelesa irakaskuntzan txertatzen duen programa hori, orain eredu bihurtzea. Horrek esan nahi duna da, PAIrekin egin zuten apostura, euskarazko irakaskuntza baztertzeko dereduak altetzeko, apostu batzen eta orain apostu hori sendotu egin da. Ez dute atzera egin, eta ere gehiago hortan jarritzen du eta gainera eman diote beste sendotasun bat eredu bihurtu nahi horrekin.
Beste kontua da, gero hori, ez dakit juridikoki benetan egin diteken, edo ez, edo ze bi jakabide izan dezaken, baina, bueno, behintzat asmoa hori da, eta apostuak horre jarritzen du, eta aposturre gainera fruituak ere eman dizkie. Gero esan, bueno, zari positibo ere esan beharko du. Bueno, ez dakit, azkeneko urteotan egia da aurrekontuetan, hizkuntza politikarako aurrekontuetan, igoera bat gertatu dela, azkeneko 8-9 urteotan, eta, bueno, baina aldi beren esan behar da, nahikotasun mailara ere ez direla inolaz ere iristen, baina izan ginen garai bat, non UPN-ek, bueno, sekulako zera egin zuen, eta, bueno, kendu zituen ia laguntza guztietan, sektore batzutan, zeroan utzi zituen, eta, bueno, hortik bai etorri dela aldaketa bat, eta, bueno, hori ere aipatu diteke. Eta gero beste, bueno, lege aldaketa batzuk ere egon dira, plan estrategikora ez dut esan, baina, bueno, onartuta dago orduan, plan estrategiko batek ez izu zure auzia konpontzen esan dezagon, baina, bueno, beharrezko tresna bat bada. Eta lehendabiziko plan estrategikoa onartu zen 2015-19 legegintzaldi hortan, hori aurrera pauso bada, bere gabezia batzuk izango zitu noski, baina aurrera pauso bat bazen. Bigarren ere idatzi zen, eta momentu honetan gobernuak dauka parkatuta bere maien gainen, eta oraindik ez du onartu, segurasi badaudelako erresistentzia batzuk plan horrekiko. Eta ero, legeak lehen esan du, bueno, 86ko legearekin gabiltza, eta lege horrek aldaketa nagusia izan behartzuna legia ofizialtasuna inditzea, o zabaltzea lurralde osora, baina bi aldaketa izan ditu barruan, bueno, gehiago ere bai, baina bueno, nagusiak deredua zabaldu zen 2015 urtean lurralde osora, eta horreztetik 2017 urtean, eremu erdaldunean, ez euskaldunean zeuden 44 udalek erabaki zuten eremu mistora pasatzea. Horren balantzea gero egiteko dago, baina bueno, gutxienez urrats hori eman zen legean, eta nolabait atea handia iriki ez bazen ere, alegia ofizialtasuna zabaltzekoa, ate txiki hori behi zabaldu zela, eta bueno, hortik udal batzuk erabaki zuten ate horretatik pasatzea. Horren, bueno, datu hauek emanda eta azalpen hauek emanda, da pixa bat, esatea, honek sortzen dizkian sensazioak. Asko dira, baina bueno, pare bat ekarriko ditut honea, eta irudi honekin, jaso nahi nun, nire ustez zein den Nafarroko gobernuan agintan dagoen alderdi nagusia alegia, eta bueno, alderdi sozialista PSN ezari naiz, euskararekiko daukan erlazioa. Eta da, izotzak hori ezen, hotza. Horrenbezenek, erabateko oztasuna, sentiberatasunik eza, indiferentzia, ez du ulertzen, ez zai inporta, ez zai interesatzen, hori nire sensazio. Gobernuak gidatzen ari dira, hizkuntza politika haien eskuetan dago, euskara etorkizuna, neurri baten da, epe motzen behintzat, haien eskutan ere onditeke, eta euskararik sentitzen dutena hori da. Gai bat hor da ona, toleratu behar da, surfeatu behar da, kudeatu behar da nola dola, baina ez zai interesatzen, ez zai inporta. Hori bakarri balitz, hori kasu batzutan, bezatzutan kontrakotasunare badago, sektor horretan, hori okerragoa da, eta zesanik ez, Navarra suma osatzen duten horien eta aldetan ere, hori da jarrera. Eta hori baino okerragoa da, izango baliz, ez zaigu interesatzen bale, baina eske gainera, nire ustez behintzat, beren analisi politikoan, euskararen aurkakotasuna agertzeak, irabazi politiko bat ere ematen die. Eta hortik dator segurazki, legislatzeko erabiltzen ari diren estil hori, eta hartzen ari diren erabaki batzuk. Zoritxarrez, oraindik ere, iruditzen zaie, kontra alde zegoteak, edo kontragotek ez diela koste politikorik ekartzen, eta gainera behar bada irabazi politiko batzuk, hori euskarrarentzako noski desgrazi bada, ezta. Eta beste sensazioa da, azken aldi hontan, ustut oso adostuta daukagula euskalgintzan, eta sektore politiko zabalatean ere bai, euskararen normalizazioak eta etorkizunak jauzi kualitatibo bat behar dula, salto bat eman behar da. Ustut hortan oso konforme gaudela, segurazki hemen gauden guztiak eta beste asko ere bai. Baina, nik daukaten sensazioa da, adostasun sozial eta politiko sendo xamar beharko litzake horretarako, baina hortik urrun gaude, eta jauzi hori ematetik, zoritxarrez, oraindik ere urrun gaude. Nire ustez, hori da bidea, hortik tiratu behar da, baina ustut jakin behar daukagula, momentu honetan behintzat, eta gauza dauden bezala, tokitan dagoela oraindik ere salto hori emateko aukera hori. Horren, ondorio bateo bestere ateratzeatik, bada, erakunde nagusietatik eta botere publikoetatik hizkuntza politika eraginkor bat egin lezakeenak, kasu honetan Nafarroko gobernuko indarroiek, ez du egin nahi. Eta gehiago egiten du kontraalde, baina hori da niretzako konstatazio eta realitate bat.
hizkuntza politika egin dezakete, Nafarroko gobernua gidatzen duten alderdi horrek konkretuki, batez ere, baina ez du nahi. Guk nahi duguna ez da haiek nahi duten, hori, ez du nahiko garbia dela. Eta bestaldetik, hizkuntza politika aldekoa eta eraginkorra egin dezan sortu eta bideratu beharko litzateken presio sozial eta politikoa, ze hori da bestea guk behartu genezaken nolabait esateko, egin nahi ez duen hori egitera, baina hortarako presio sozial eta politikoak behar du tamaina bat, eta gaur egun oraindik ez dauka tamaina hori, ez da behar adinekoa. Egon badago noski, baina posizio politiko batzuk mugitu errazteko, hori baino oraindik desentez gehiago behar da. Eta hemen larrialdi klimatiko dolata, modan jarri zaizkigu termino batzuk, kolapsoa eta larrialdia eta olakoak, nik kolapsoa uste dut gehiago esate izango litzakela, behar bada, baina larrialdiaz uste dut itzien genezakela. Eta ez bakarrik Nafarroaz zari, Orduan ziurtagabetasun gari baten gaude, oso abiadura handiko gizarte baten, eta euskararentzako uste dut oso berme gutxiko egoera baten gaudela. Larrialdia aipatzen dugula, nik esango nuke, euskara normalizazioak edo euskarak izan dituen bi loraldi nagusietan, 19. mendeku bukaera eta 20. mendeku hasiera hartako pizkundea, eta gero frankismoko azkeneko garaian piztu zen ura, esango nuke palanka asko izan dituztela, o batzuk behintzat, eta horietako batzela larritasuna, iruditzen zait garai hortan euskaltzaleek esan zuten, hemen ez bagara mugitzen, ez bagara espabilatzen hau badoa eta hizkuntza gure begien biztan galdu ingo dugu. Eta horren uste dut izan zela palanka garrantzitsu bat gauzak astintzeko, eta loraldi horiek provokatzeko. Eta iruditzen zain momentu honetan beste loraldi bat beharko genukeela, 3. loraldia hola esateatik, baina larritasunaren palanka hori ez duten garbi ikusten. Segurazki hemen gaudenak bai, ez da, larrituta gaude, eta euskararen egoera igual batzutan modu tragikoan ere bizi dugu, baina beste asko kezain beste. Eta ez naiz bakarrik erdaldunez edo euskaldun ez euskaltzalen artetik. Uste dut larritasunaren za hori, eta uste dut beste palanka asko barritugula, baina gutxienez egoeraren kontziente izatea, uste dut litzakela gaizkitorriko. Orduan, gero esan ziguten pixka bat galderan, aurrera begira jartzeko edo, orduan, galdera, Birretxarrakek badauka olako tituluakin kanta bat, gustatzen zait bizala iraun, esango nuke momentu honetan, Nafarroa garaitik ari naiz batez ere, baina, zabalduko nuke gogoeta hori, Euskal Herri osora, urriago gabiltzala iraun hortatik bizitik baino. Eta, klaro, iraun nik uste, gasolina badauka tarte baterako, nik uste depositoan irauteko bola batez badu. Kontua da zein da gure aspirazioa. Irautea, Euskara azalden bezala eta, nik uste ez daukagula helburu bat adostuta erabat euskalgintzan nore iritsi gure iparra hau da eta hori oso formulatuta, baina, gutxienez, uste adostu xamar daukagula, euskaraz bizi nahi dula eta euskaraz eroso bizi nahi dula, edo normaltasunez, olako zer, uste dut baietz. Orduan, aspirazioa hori da, eta horren, iraun horrekin ez dugu ematen hortarako. Uste dut, badaudela horretara bultzatzen duten indarrak, eta, Nafarroa zari naiz berriz kasuntan, Nafarroa garaiaz, eta horre, bauzka euskalgintzako betikoak, ez da, eta, Konseioa, Bilguneak, eta Euskalduntza alfabetatze mugimendua, eta Dabideak, eta Kulturgintza, eta UEMA, eta Korrika, eta, zerrenda batu ditzakegu desente. Badauzkagu baita ere, azken urteotan sortu diren ekimen berriak, eta, hor dauzkagu Iruñeko Laba, edo Agerraldia, Euskaraldia, Gazte Euskaltzalen Sarea, hor dago, hori ere, auspori, badago, ez da. Orduan, iruditzen zait, bestalde batetik, hori badako gor, ez genukala problemarik izan behar, hizkuntza politika, 21. mendeko hizkuntza politika eraginkor eta efektibo bat diseinatzeko. Hortarako ideiak eta argitasuna uste dut badaukagula. Eta uste dut moldatuko ginakela, ez dakit, igual hasi gaitezke, Pauleko izen ekarri duen PowerPoint horrekin, hasierako apian puntu bezala, eta hor barna dauzkagun proposamen guzti horiekin, sintesi bat ere egingo genukela, eta asmatu genezakela hizkuntza politika egoki bat diseinatzen. Laboratorioan, edo nahi baldin bada parte hartze prozesu sozial zabalatekin. Uste dut hortara, iritsiko inakela, problema ez dela emeste hori egia da, hizkuntza politika horrek asmatu beharko dula, 21. mendeko agertokiak aurre ikusten eta horietara egokitzen, eta behar bada orain arteko ereduak egon badaudenak, beharko lukede beste hortara jarri behar da. Baina jarriko bagine eta hortik hasi, uste dut hortan asmatuko genukela. Horren, klaro, giltza edo gako edo problema zein da. Diseinu teorikoa edo teknikoa ez aldin bada, eta nik uste dut ez dela, uste dut gehiago dela, giltza daukagula
alde batetik gizartean bertan, ez da, gizartearen bultzada hori, hemen Euskalgintza aipatzen dut, eta Euskalgintza indar berritu barra, jakina, ospoa hori delako, kasu honetan ere gizarteak bultzatu eta tiratu behar du. Lehen aipatu duten presio sozial eta politiko horiek gizarteak egin behar du. Nik bintzat itxaropena batez ere, hor daukate, uste dut, horrek ekarriko dula, ekarri beharrekoa, etortzen baldin bada. Baina horrekin batera ere, borondate politikoa, ez da, Euskara erdira ekarri, eta eztabaida politikoaren erdira, beldurri gabe, eta uste dut hor borondate politiko bat behar dela, erabaki politiko batzuk hartzeko. Erresak izango ez direnak behar bada, baina gure hizkuntza politika hori egingo badugu, beharko du erabaki politiko sendo bat atzetik, eta hori ere beharrezkoa da. Nik, egoera optimoa zein izango litzakeen, nire ikuspegiti bentsat, estatu egiturak edukitzea, horrek ez liguke seguro konponduko, ze beste estatu batzuk ere zaitasuna dituzte beren helburutara jatzeko, baina uste dut beste egoera batean jarriko gintuzkela eta biderkatuko liratekela aukera guztiak, ez da. Horren, estatu egiturak hizkuntza politika buru jabet egiteko. Hori, bihar goizerako igual ez da izango, eta ez baldin bada, bihar goizerako, gutxienez adostasun sozial eta politiko ahalik eta handiena eskuratu. Eta adostasuna esaten dutenean, ez dut esan, batzutan iruditzen zaitu ulertzen dela, adostasuna iritsi behar dugunez, ez ezagun eztabaidatu. Bestela zarretuko gara eta ez gara jarriko. Ez adostasuna izan behar du, nire ustez, eztabaidatu ondoren. Goazen problematizatzera, goazen ikustera zer daukagun, eta gero horren gainean erekiko dugu baldugun adostasuna. Horren ikuste hori dela, momentotan bilatu behar duen bidea, estatu egiturak izan arte behintzat. Eta nola adostasuna ere, ez dut bertan ikusten, hor komplikatua da, uste bitartean dauzkagun baliabide horiekin, hor aipatu ditu lehen eragile batzuk, eta dauzkagun indarra horiekin da hizkuntza politika ahalik eta eraginkorrenak egin eta eginarazi. Udalgintzan uste dut udaletan askotan egin daiteke, eta beste maila baten, Nafarroan, gobernuari dagokionez, batzutan eragin ere egin daiteke, alden neurrian behintzat, uste dut hortik tiratu beharko dela. Lehentasunak ere eskatu zizkioten, hasi nintzen batzuk idazten, horren ezin ditut dena jarri, hasi nintzen zerrenda bat osatzen, da gero ez naiz gauza hortik deuskentzeko. Horren, klaro, dena lehentasuna baldin badera, lehentasun hitzak berak ere hasi zentzua galtzen du. Horren, hontan ez naiz luzatuko, ez algo kapaza izan hortik deuskentzeko. Uste dut, hor dauden guztiak ezinbestekoak eta garrantzitsua direla. Horren janik nire bukatzeko, metraieta bezala, maitu, ikusi, hogarra. Gutxienez bota nahi nituen, pentsatuta 21. mendeko hizkuntza politika pentsatzeko ariketa egin behar dela gaur eta aurrera begira, galdera dogakoren bat burutu zaitena, ez naiz saiatu zerrenda exhaustibo bat egiten, baina gutxienez hauek bai, torrun bada, hizkuntza politikarentzat koltsoi eta testuinguru sozial eta politiko egokian sortzea. Alegia, guk hizkuntza politika hori diseinatzen baldin badu eta praktikan jarri behar baldin bada, igerilekura salto egiten unen, ura behar da. Alegia, ezen gara gordin-gordinan egin beharko genituzen gauz horietako asko, ez dira erresak izango, eta ondorio kolateralak ere izango lituzkete. Horren usteot, horrek eskatzen duela, nola eta esateko koltsoia jarri edo ura piztinan, gero salto hori egiteko. Usteot, hizkuntza politikak ongi konektatu behar duela, izango dituzten bai beharrekin, interesekin, emozioekin eta motivazioekin. Ezin gara oso deskonektatu eta ibili, jendeak sentitzen, pentsatzen edo egiten duenarekin, ezta? Beste galdera bada, gauzak 20 urte barru ez dira izango gaur bezalakoak. Horren, nire ditzen zait, posible dela ez, erresa da imaginatzea, hemendik 20 urtera ni atako naiz, lagun arte batera, nik euskera zein eta beste guztien ez ardaldunak izan, nik esan dago, ulertuko dute, nik haiek naiz eta japonesez esan ulertuko diot, horako eszenarioak imaginatu itzakegu. Egoera teknologiak ekarriko izkigun egoera batzuk, nik uste hori badatorrela. Galdera da, horrek asetuko gaitu? Era hortako harreman linguistikoak zuzen ditugu, alegia atera eta euskara zein barrean, bakoitza bere hizkuntzan eta ez dakiz txipak eta zea, horako eszenario pixka fantasia bat ematen du, baina etorriko da, horren, 21. mendekoa izan barra baldin badu, pentsatu beharko guzti horretan. Beste galdera bat ustetik marko dula, 20 urte barru, euskaldunak zergatik egingo du euskeraz. Eman dezagun hizkuntza politika funtzionatzen duela, kapaza garela gaitasun handia duten hiztunak sortzeko, aukerak eta espazioak sortzeko, baina horren euskalduna egongo da, eta esan nik autolinguistiko egin behar dut, egin dezaket euskeraz, edo frantsesez, edo gaztelaniaz. Eta horren erabaki beharko dut, zergatik erabaki du 20 urte barru euskaldunak guretzat igual absurdo da galdera hori, galdetzea ere zuei zergatik egingo zuen euskeraz, baina euskaldunen multzo hortan, zati handi batek behar da galdera egingo du, zergatik egin behar dut euskeraz, ze motivazio izango du, zer bultzatuko du, zein izango da bere bulkada hori.
Uste dut hortan ere pentsatu beharko dula, eta gero baita ere harreman sareak nola egituratzen diren da nola funtzionatzen duten ikusteko eta ulertzeko gai izan behar dugu, alegia, orain arteko harreman sareak batzuk izan dira, gureak, eta hemendik aurrera beste batzuk izango dira, oso ezberdinak. Harreman informaletarako edo lan mundua bera ere aldatuko, ez da izango gaurko lan mundua, hemendik 2 urtekoa beste zerbait izango da. Torn hori ere, saiatu beharko du, imaginatzen nola izango den, eta bukatzeko, lehen esan duan hori, agertoki berrietara egokitzeko gaitasuna beharko dugula. Orduan, nire analizia da, hizkuntza politika eta Nafarroan daukagun misio hori, badago erderazko pelikula hori Tom Cruisena eta Mission Imposible. Ez duk izango dut nik Mission Imposible ez da, baina, Mission Improbable behar bada momentu honetan eta gauza duen bezala bai. Baina, ez bukatzeko oso moduzko horrean, zaila dela bai, baina, zaila bada, ez da ezinezkoa. Eskerrik asko, David. Oain enekori pasako jogu hitza iparraldean inguruko diagnosia edo iteko. Atxaldeon, eskerrak luzatzerakoan, 2 esker mota, lehenik antolatzailei, orako diardunaldi bat antolatzeagatik, eta bigarren eskerrak Jone Josie kamaradari, goizuntan ikusi dugun kamarada hori, erran behar nuenaren 180 erran duen ez goizuntan, ez dut errepikatuko, biziki untsak kondatu nahi nituen gauzak, beraz, denbora pixka bat aurreztuko dut, uste dut denboraz mugatuak giela, beraz, proposatuko dizuet bidai turistiko txiki bat egitea, Ipar Euskal Herrian gaindi, Lapurdi, Bas Nafarro eta Siberuan gaindi, eta bidai hortan saiatuko naiz labur-labur 4 karta postala aurkezten, Ipar Euskal Herriko egoera zertan den erraiteko edo errepikatzeko Jonek gauza asko kondatu baititu goizean. Lehen karta postala behar da kronologiarena litzateke. Kronologiarekin hasi baita Jone ere, eta gure kronologia azken batean, gaurko jardunaldiaren gaiari berriz erreparatzen baldin badiogu, oso kronologia labur bat da hizkuntza politika publikoei dagokienez. Duela 70 urte, Ipar Euskal Herrian ere berpizkunde kultural bat gertatu zen, eta herri mugimendua jendeak, militanteak hasi ziren beraien beharrei egokitutako tresnak sortzen. Edabideak, ikastolak, gau eskolak, aisialdi elkarteak eta bar eta bar. 50 urtez, elkarte guzi hauek eta herri mugimenduak, militantziak, haizearen kontra, baliabiderik gabe, prekaritatean, lan oso bat eramandu, biziki sistemikoa, Euskararen bizi berritze prozesua elikatzeko. Eta azken 15-20 urteetan instituzio publikoak hasi dira politika publikoak garatzen. Biziki laburra da hori, instituzio publiko baten bizian. Beraz, gaurko galdera funtsian da, ea gure hizkuntza politikek goia jo duten, Ipar Euskal Herrira begira emaiten banaiz, errango nuke gure hizkuntza politika publikoak aireratzen ari dira, pixka bat egazkina bezala. Baina ezkira oraindik iritsi ibilbide lasai hortara. Baina aireratze prozesu horrek ez du erran nahi deus ez den egokitu behar. Aireratze prozesu hori ere biziki klabea da, biziki giltza importante bat da. Eta hor ere, badira behar batzuk eta pilotoak behar hauek ongi entzun baditu aireratzea egokitzeko. Hau lehen puntua, bigarren karta postala, kuadro legalaren karta postala litzateke, Jonek biziki untsa aurkeztu du, bigarren konstituzioaren bigarren artikulupean bizigira, konstituzioan 75,1 artikulua egin zuten asko zurgunago erraiteko frantses estatuko hizkuntzek badutela existentzia zerbait, baina lasai, hilko dira lasaiki, baina gure ondarean, edo haien ondarean sartzen direla. Beraz gaur egun, saiatzen gira lehen gai batekin lan egiten, Euskara, biziki egoera alegal batean kokatzen dena. Ez da ilegala, ez da legala ere, eta alegalitate egoera hortan erraiten digute instituzio publikoetan gauza asko egiten ari direla. Bai, baina alegalitate horrek gaur egun konkretuki instituzio publikoetan horrenik arazo asko pausatzen dizkigu.
herriko etxe batek nahi badu ikastola bat aterpetu bere eraikinean, falu legeak erraiten dio ez dela posible. Hautetsi batek, zinegotzi batek, nahi duelarik gutun bat herritarrei elebitan bidali, idazkari batek galdetuko dio, hau legala den eta prefetaren, beraz frantses estatuko ordezkariaren baimena eskatuko du. Beraz, alegalitate horrek pisu asko du gure instituzioetan eta traba asko ekartzen dizkigu, labur egiten dut. Molak legea, joan den urteko martxoan zentsuratua izan zena ere, hor dugu, eta izan aipatua izan da, Iñaki Arrutiak errandako oldarraldi politiko-judiziala berriz aipatzen dut, baina hola bizi izan dugu euskaltzaleok, joan den urtean gertatu dena molak legearen inguruan, eta jonek aipatu duen gisan, kuadro legalaren inguruan, joan den, aurten sortu den dinamika interesgarria izaiten alko litzateke Europako hizkuntza gutxituen kartaren izenpetzea. Izan daiteke interesgarria justuki kuadro legal bat edo desobedientzia ekintza batera bultzatzen baldin bagaitu. Gaur egun, puntu positiboa da, Ipar Euskal Herriko herrien herenak izenpetu duela, beraz, prefeturatik pasaten bozka bat da, baina neork ez du izenpetze hori desobedientziaz edo euskarari legaltasuna emaiteko jantzeriakin jantzi. Beraz, hor bada muga txiki bat ala ere. Bigarren karta postala, beraz, kuadro legalarena. Hirugarrena, testu inguru soziolinguistikoa, ez entunke depresioan sartu nahi, baina bai kale erabilera, bai euskararen menperatzea, bai parametro askotatik, oraindik lan asko dugu egiteko Ipar Euskal Herrian ere, eta karta postal horrek batzutan, emaiten dit beste sektore batzutan lan egiteko gogoa, baina hortan bizi gira, horrekin egokitu behar gira. Eta laugarren eta azken karta postala litzateke kontsentsu soziopolitikoarena. Nafarroan ez bezala, jaiten da askotan Ipar Euskal Herrian jendartea ez dela polarizatua euskararen gaiaren inguruan. Hau da, euskararen kontra direnak ez direla entzuten. Eta politikoki ez dela zuzena euskararen aldeko hizkuntza politikekin zalantza batzuk ditugula erraitea. Hau egia da. Baina azken urteetan musika txiki bat entzuten hasiak gira hautetsi batzuen partetik, gordezko mugimendu batzuk ere senditzen dira instituzioetan, beste hautetsi batzuen partetik. Hizkuntza politikak duen kostuaren inguruan, horrek suposatzen duen inposizioaren inguruan, eta tapizerian arraildura batzuk agertzen hasiak dira. Baina hori neork ez du errango, eta inkesta soziolinguistikoa begiratzen dugularik, beti erranen dugu, ez, momentuz gehiengoa euskararen promozioaren alde da. Bai, baina aldekoak gerozta gutxiago dira, eta kontrakoak gerozta gehiago. Baina hori neork ez du erraiten. Beraz, bada ustezko kontsentsu soziopolitiko bat, egia da, Nafarroari konparatuz adibidez, baina zentzu hortan ere lan egin behar dugula iruditzen zait. Kontsentsu hori ez baita hautsiko gu sobera urrun joiten baldin bagira. Kontsentsu hori hautsiko da gure kontrakoak gu baino antolatuagoak baldin badira. Eta hori sentitzen hasten gira gure lurralde txikian. Beraz, bidai txiki hori... Seitzen dut? Bai? Bekain. Bidai txiki hori lau karta postalatan gutxi gora zertan kokatzen giren Ipar Euskal Herrian. Aukerei begira, zentratuko naiz instituzio publikoetan, naiz eta ilusio askoz gehiago dudan herri mugimenduan, baina lau ataletan labur egiteko, eta entzatuko naiz elementu batzuk emaiten ere, Ipar Euskal Herriko errealitatea hemendik hobeki ulertzeko. Lehen aukera edo lehen beharra litzateke instituzio publikoen arteko artikulazioa elkarlana hobetzea. Olioa gehitu behar da motoreetan. Duela 15 urte Euskararen erakunde publikoa sortu da, 2017an beraz duela 5 urte Euskal Elkargoa sortu da, biek badituzte hizkuntza politika mailan gaitasunak, 158 herrietan edatzen aldirenak, baina bien arteko harremana biziki komplikatua da. Euskararen erakunde publikoak baditu lan esparru batzuk, teknoestrukturari lotuak,
diru laguntzak banatzen dituzte, EITB-ren edapena bideratzen dute, EGA eta B1 mailako zertifikazioak pasarazten dituzte, eta saiatzen dira frantses estatuko instituzio nazionalak, hexagonalak, euskarara erakartzen. Ja, hau bai mision imposible dela. Baina saiatzen dira egiten ariketa hori. Eta beste beraldetik Euskal Elkargoa, Jonek biziki katalogo zehatza egin digu, lan egiten du hizkuntza politika obratzen bere zerbitzuetan. Baina bien arteko harremana biziki komplikatu da. Eta hor agertzen dira beste bi aktore momentuz aipatzen ez direnak. Alde batetik herriak, Jonek pixka bat goizuntan aipatu du, baina bloke hori herrien hizkuntza politikak biziki estrategikoak izan daitezke etorkizun hurbil batean, herrietako hautetsiak herritarren gandik biziki hurbil baitira. Ipar Euskal Herrian 158 udalerri dira, eta gehienak txiki-txikiak dira. Denek ezagutzen dugu bertan. Eta hor presio soziala egiteko aukera handia bada. Eta sarako herriko etxe batek, herriko etxe txiki-txiki batek, egiten dularik autua Euskara teknikari bat hartzeko, uste dut sara batean lortzen aldutela, elkargo mailan lortzen alden, baino askoz gehiago, baina hori ez da baloratzen. Beraz, hor badugu aktore berri bat, hizkuntza politiken obratzean direnak herriak. Eta utzi behar zaie autonomia haien politika publikoak garatzeko. Beste aktore mota bat dira Ipar Euskal Herriaz haratagoko instituzio publikoak. Azken 50 urtetako borroka zentratu da Ipar Euskal Herriaren gituratze administratiboan. Eta lehen aldiz 2017an lortu da Herri Elkargoa. Herri Elkargoa edo deus iaia berdina da. Gaitasun aldetik ezkoaz bizkirun eta aurrekontu aldetik erez. Baina badira departamendua edo eskualdea bezalako beste instituzio batzuk. Hizkuntza politikan eragina izan dezaketenak. Bai Euskara txertatuz haien baitako politiketan, baita ere gure egituren dirustatzean eta hori ez dugu aski untsa baloratzen, adibidez, edabideen alorrean eskualdeak ekartzen aldiena gure Euskal edabidei. Labur egiten dut, baina artikulazioa hobetu behar da, eta herri mugimenduaren parte hartzea hizkuntza politiketan hobetu. 2015an Euskal Konfederazioak, beraz Ipar Euskal Herriko Euskalgintza Soziala batzen duen egiturak, erabaki zuen boikotatzea Euskararen erakunde publikoko aholku batzordea. Duela 7 urte, geroztik EEPek bere bidea segitzen du. Eta Euskalgintza ez da hor bere ondo, baina bere bidea segitzen du. Hor bada zerbait egiteko. Eta bere aldetik elkargoa sortzen da, hizkuntza politika proiektu bat bozkatzen du, eta egiten du Euskalgintza Soziala ondoan izango dula hizkuntza politikak diseinatzerakoan, eta horretarako sortuko dutela elkar aditze dispositibo bat, ez dut ulertzen zer nahi duen, baina geroztik ez da hasia. 2017an sortutako egitura batek 5 urte izan ditu elkar aditze dispositibo bat plantan emaiteko. Beraz, gaur egun zer dugu, 2 mastodon, milioika eurorekin ari direlak lanean Euskararen alde, baina Euskalgintza Sozialaren presentziarik ez dute. Beraz, artikulazio hori hobetu beharko da, diskurtsoak berritu beharko dira, baina goizan gauza asko erranak izan direnez ez dut errepikatuko, eta hor ikusten dut minuta bat gelitzen zaidara. Hirugarren ardatza baliabideak emendatu beharko dira, Euskalgintza prekaritatea handi batean lanean ari da Ipar Euskal Herrian, eta ez da nire errana, baina Urgorostiagak askotan erraiten duen zerbait, kanibalismo ere bideratzen gaituzte, diru laguntzen lehia batean kokatzen baitira, prekaritate hortatik ateratzeko, beraz, etorkizuneko horrenkoetako bat ere hau izango litzateke. Eta azkena, hizkuntzaren, Euskararen ezagutzaren unibertsalizaziorat ere urratsak egin beharko ditugula errangabe doa. Justu, labur, baina gure politika publikoetan helduen euskalduntzea existitzen ez dela iduritzen zait. Indar asko emaiten da aurretan, ikastoletan, saile elebidun publikoan, saile elebidun giristinuan, baina helduen euskalduntzearen arloa jaia ez da existitzen. 3 zenbaki hartzen baldin badugu, Ipar Euskal Herria deskribatzeko, 3 provintzia dira, 3.000 kilometro karratu, 300.000 biztanle, eta urtero 3.000 pertsona heldu dira bizitzera lurralde hortara. Urtero 3.000 pertsona heldu dira. Eta 3.000 pertsona hauek, 195 dira frantses estatuko pertsona batzuk. Jan nahi du, frantses estatuko lurralde batetik, haien buruan frantses estatuko beste lurralde batera bizitzera joeten diren pertsonak. Eta hauei Euskara inklusiorako giltza bezala emaiteko estrategiarik ez dugu.
labur egiteko. Beste gauza asko aipatzen alko liratezke, iraitzek izan aipatu duen transbertsalitatearena, ofizialtasunarena, nazio mailako harremanen txendotzea, biziki estrategikoa litzatekena, baina bukatzeko eta gibeltasun pixka bat hartzeko, hemen eta hemendik kanpo ere, denak ados gira erraiteko, jendartean aldaketa sakonak ari direla gertatzen. Aldaketa sistemikoak, egiturazko aldaketak, eta aldaketa hauek abiadura biziki handian iristen ari direla. Eta horrek emaiten du pixka bat anxietatea, bertigoa, eta gauza asko aldatzen ditu gure ingurumenan. Baina instituzioetara jotzen dugularik Euskararen gaiarekin, fokoa zabal izatetik txiki izaitera pasatzen da. Eta Euskara lehian sartzen da beste hainbat konturekin, eta biziki jarrera posibilista, pragmatikoa, elektoralista senditzen da hautetsi gehienen partetik Euskararen gaia jogatzerakoan. Eta askotan hizkuntza politika aipatzen zaiolarik hautetsi bati, izan abertzalea, eskuineko frantsesa, ezkertiar unibertsalista nahi dugun guzia, beti fokoa emango dio Euskaldunak diren 20%. Ez jendartea bere osotasunean. Euskaldunak, oraindik Euskaldunak ez diren 80%ak, Euskaldunak ez balira bezala edo ez baliz posible bezala haiek euskalduntzea. Eta fokoa zabaltza iduritzen zait importantea dela hautetsiei bisio bat eskainiz. Eta bisio hori, ikuspuntu hori, paradigma aldaketa hori oinarritzen alko litzateke hizkuntza politika urratzaileak obratzerakoan, helburuak finkatzerakoan, ze gaur egun ez dut sekulan entzun politikari bat Ipar Euskal Herrian, erraiten 2025an hortarat iritsi nahi dugu. Edo hemendik 5 urtera nahi dugut nire herrian hainbeste aurrek Euskara ikas dezaten. Beraz, ez dugu estrategiarik, ez dugu zenbakirik, eta hautetxeek ez dakite zer egin gaur egun Euskaldunak ez diren guzi hauekin. Beraz, bada bisio bat eskaintzeko, kanpotik pusatzen alditugu, eta hartarat joan behar dugu, baina jendarte aldatzen ari da, instituzioak aldatu behar direla erraiten ari gira, baina guk ere gure herri mugimenduan badugu adjornamento handi baten beharra ere bai, gure ikastolak asko aldatzen ari dira eta gurasoen perfila asko aldatzen ari da, soziologikoki argunt guraso berriak dira, eta guk zer egiten dugu, errealitate berri horren aintzinan. Gau eskoletako publikoaren perfila eta motivazioak argunt aldatu dira, eta guk zer egiten dugu errealitate horren aintzinan. Beraz, Ipar Euskal Herrian badu kontrabandarako kultura bat, nahi du kesatzen gira gure instituzioen kontra, baina ez dugu itxoiten instituzioak aldatzea, guk sortzen ditugu haiek egiten ez dituzten gauzak. Beraz, kasu hortan galdera horri begira ere, has dezagun ere adjornamento hori gure burutatik egiten, gure herri mugimenduak ere aldatuz, eta haiek dena den segituko dute. Zenta presio soziala baizik ez dute entzuten gure sektorean, beraz, horrekin lortuko dugu urrats berriak egiten. Bai. Mila esker Eneko. Oso argigarria eskaini diguzun bidaia eta eskerrik asko. Oain Ikerrek EAeko egoeraren inguruan hitz egingo digu. Bueno, arratsaldeon, pare bat kontu abiatu horretikan, batetikan aitortza bat, eta da gaur hemen botako ditudan gehienak badatozela nolabait kontseiluan urteetan egindako eztabaida, txosten eta elkarrizketen bidetikan nagusiki, bai bazkideekin zein lankideekin, beraz, hortikan ikasi eta jaso dugu, beraz, aitortza bat kontseiluan egindako lan horri. Eta bestea da, azkeneko hizlari izateak aurretikan gauza mordoa esan da izatea ekartzen duela, tartean gainera lankide izan dudan Paulek bota ditu nire hitzaldiko hainbat kontu, orduan, esan diot hitzaldi erdia zapaldu direla, baina, lagunduko dit horrek arinago egiten, ze egia da pixkatu luzea nuela aurrikusia. Nire hitzaldian ondorengo puntuak aurrikusita daude, batetikan uste dut hizkuntza politikatzaz aritu behar badugu,
hizkuntza politika horiek lekukotzea eta testu inguruan kokatzea importantea dela. Beraz, lehenengo puntuan aipatzen dut bizi dugun edo bizi gaituen garaiaren irakurketa orokor bat egitea komeni dela, naiz sakontasunetan sartuko, baina aipu pare bat beintza bai. Gero, EAE-ri begira jarri behar badugu, EAE-ko normalizazio prozesuaren inguruko diagnostiko bat egin beharko genukela, eta, Hasi Aretxenikek desente aurreratu digu lana, behintzat bere aurkezpenean, baina apunte pare bat egin nahiko nituzke. Hizkuntza politikarako azterketarako markoa ere bai importantea dela finkatzea, eta hori Paulek aurreratu digu maila batean. Estatu egituren esku hartzeaz hitz egitea importantea dela ere bai, eta hortaz hitz egin du egunean zehar. Eta, hortikan aurrera pixka bat ondorioak, nik bintzat nire aldetik atzen dituan ondorio batzuk, eta aurrera begirako erronka proposamen batzuk. Neuretik, botatako erronka proposamenak, eta hontan guztian, goizan aipatu den bezala, uste dut, interesantea dela alako hitzaldietan, bere neurrian bada ere, pixkat provokatzaile izaten saiatzea, eztabaida pizteko, eta zer pentsatu ere geratzeko zuen artean, ez? Orduan, hasteko eta behin, bizi gaituen garaiaren irakurketari begira, Txillardego eta Guneak egin du horren inguruko irakurketa, 3 ideia aipatuko ditut, nagusiki, batetikan, hemen aipatu da, eraldaketa sakonak, azkarrak, krisi sistemikoak, nik ziurgabetasuna eta zegonkortasuna aipatu nahi ditut, bigarrenik aipatu nahiko nuke hizkuntzen teknologiaren garapena, hemen ere galdera batean aipatu duena Urkok, eta horrek dakartzen aldaketa sakonak, eta hirugarrenikan neoliberalismoaren testu inguru orokorrean hizkuntza neoliberalismoa edo hizkuntza liberalismoaren joera edo diskursoa ematen dena, ez? Eta nolabait horrekin lotuta, azkenean hizkuntzaren aferak edo nolabait norbanakoen autu librearen baitan ebazten diren idei falsua edatzen dela maila handi batean, ez? Hori nolabait arrazionaltasun neoliberal horretan. Diagnostikoari dagokionez, bere garaian egin zuenean kontseiluak inkesta soziolinguistikoaren 2017koaren irakurketa aipatzen zuen irakurketa horretan, inkestak beraiek nolabait badutela izera performatiboa eta azkenean errealitatea deskribatzetik haratago ere bai nolabait errealitate hori sortzeko gaitasun ere badutela, ez? Hori hauteskunde inkestan eta asko ikusten da, baina inkesta soziolinguistek ere badu izara hori. Eta hauek aipatzen genuen, bi ilusio optiko behintzat sortzen zituela. Hemen orduan ilusio optikoak aipatzen genituen, gaur itzen dut ideia markoi buruz. Leheno Paulek ere aipatu du maila batean, eta nire hitzaldian zehar aipatuko ditut nire ustez gainditu beharko nituzken 5 ideia marko. Hemen doaz lehenengo biak. Batetikan, inkesta hortan irudikatzen da, nolabait belaunaldi berriak euskaldunduko dutela gizartea, ez? Eta hori, hemen ere hitz egiten aritu gara, belaunaldi berriek nola gizartea euskalduntzeko aukera ikusten diren, eta hor ikusten duzu grafiko hortan azpikoan batez ere, badirudi belaunaldi berrietatik badatorrela, halako olatu bat gaitasun mailan gizartea euskaldunduko duena. Hori, testu inguruan jarrita eta hori datu absolututara eraman da, errealitatearen irudia asko aldatzen da. Eta belaunaldi berriek duten gaitasuna gizartea euskalduntzeko asko mugatzen da. Ikusten duzu hor datu absolutuetan, azkenean belaunaldi berriek duten pisua nahiko ahula dela, eta gainera normalean beste ikerketa, arru ikerketak eta aipatzen duten bezala, konvergentziareko joera bat ematen da adinean gora joan ala, eta gizarte ohitura, gizarte praktiketara egokitzeko joera bat ematen da. Alegia, helduek finkatzen dutela ina handi batean praktika hori. Hori bada, nire ustez, gainditu beharreko ideia marko bat, belaunaldi berriek konponduko dutela hau eta beraien gain zama ustea gainera. Bigarren ideia markoa euskaldun gerozta gehiago, erdaldunak gerozta gutxiago. Honi buruz inkestaren inguruan ere eztabaidan aritu ginen eta pixka bat inkestako grafika da hori nolabait irudikatzen duena gizartea 3 zatitan banatua, gazta bezala, ez? Batetik daude erdaldunak, bestetik daude euskaldunak eta bestetik euskaldun hartzaileak. Guk hitz egiten genuen inkestako egileek, teknikoekin eta esaten genien, bere garaian terminologiak eta kontzeptua beste modu bat erabiltzen zuten, eta erabiltzen ziren gehiago erdaldun elebakar eta elebidunak. Eta horre pixka bat zer pentsatu ematen digu, alegia euskaldunak erdaradunak ere bagarela, ez? Eta pixka hor kategorizazio horretan, irudikapenak ere bai eraldatu egiten zaizkigu, ez? Eta guk esaten genuen azkenean denak erdaradunak izateak nolabait irakurketak egiteko eta beste ikuspegi bat ematen digula, ez? Eta hortan, gure artean hitz egiten genuenean ere adibide bat jartzea aldera,
esaten genuen, ispilu lana egiteak asko laguntzen du irakurketa egiteko garaian, eta jartza zaitezten nahi baduzue, erdalgintzako baten ikuspegian, eta ea zer irakurketa egingo luken, azpeitiko errealitate soziolinguistikoaz hitz egin beharko balu. Alegia, nun euneko erdalaren ezagutza tasa badagoen, eta erdaldun elebakarrak ere badauden. Ikusten baduz euskalgintzatik egiten irakurketak ezagutza eta erabileraren inguruan eta azpeitiko erdalgintzak egingo lukenak, segurazki hor kontrasan batzu sortzen zezkigu, ze uste dut marko honek asko jaten digula, ez? Eta hirugarrena, eta da pixka bat Asierrek aurreratu du, eta honekin ere lotzen da, kategorizazioekin lotzen da, eta hor, Iñaki Jurrebasok egin du azterlan sakona, eta da, berak esaten zuen bezala, ezagutzan indartsu gaude eta erabileran ahul gaude. Pixka tesi hori, ideia marko hori elikatu zen dugu urtetan, eta berak egiten zuen, Asier Etxenikek erakutsi digun kategorizazioa eta jartzen zuen azpimarra, ezagutzak aztertzerakoan ezagutza edo gaitasun erlatiboak hartu behar ditugu kontutan. Eta gaitasun erlatiboak kontinuum batean kokatzen zituen, erdaldun elebakarretatikan euskaldun elebakarretara. Eta testu inguru hortan irakurketak asko aldatzen zaizkigu. Ze ikusten duguna da, Etxenikek esaten zuen bezala, euskaldunen bultzuan sartzen ditugun asko direla erdaldun hartzaileak. Eta horiek, beraz, gaitasun erlatibo dezentez handiago dute gaztelera zaritzeko. Eta Jurrek egiten zuen beste analisi bat zen, benetan kategorio horiek hartuta eta ikusita erabilerak zenbatekoak ziren, kategorio horietako bakoitzaren erabilera tasak zenbatekoak ziren. Hori da azpiko grafikan ikusten diren horiek, eta ikusten duzuen bezala kategoria horietako bakoitzaren erabilera tasak oso altua dira. Beraz, berak esaten zuen erabilera tasak, eta bere garaian ere Txillardegi egiten zuen eredu matematikoan ondorio berdina iristen zen, ezin dugu esan bajua direnek ditugun ezagutza mailetarako. Pasatzen gara azterketa markora. Azterketa markoa Paulek aurkeztu digu, ez naiz hemen gehiegi sartuko, baina bai elementu bat, Kontseiluak orain arte aipatu izan ez duena hainbeste, eta Paulek bai aipatu duela beritzaldean, eta da gobernantzarena. Eta importantea da niretzako marko honetan gobernantzaren ideia gehitzea. Gobernantzaren definizioan, hainbat eredu topatuko duzute, guk subiratzen hau erabili izan dugu, gobernantza, merkatuko aktoreak eta gizarte zibilekoak gobernatzeko ekintzara ekartzeko oinarritzen den erregulaziorako eta koordinaziorako eta kontrolarako modu espezifikoa da. Alegia, eragile horietako bakoitzaren indar posizioaren arabera definitzen da maila batean gobernantza bakoitzak zeleku izango duen gobernantzeko garaian hizkuntza politika definitzeko eta aldi berean aitortzen zaien leku horren arabera ere indar posizio hori aldatu daiteke eragile horien baitan gobernatzeko garaian. Hori iruditzen zaigu badela importantea. Eta gobernantzare bai zaratik handaga importantea? Ikuspegi demokratizatzailea zaratago, batetikan hor Jule Goikoetxeak egiten zuen demokraziaren privatizazioaren azterketa sakona, eta ikusten da azkenean, leheno aipatzen zuen Paulek merkatuko indarrak geroz eta pisu gehiago daukatela gobernantza horretan, eta gure ustez, bestelako gobernantza batek nolabait funtzionatu behar du botere publikoen eta gizarte eragileen artean batez ere horri nolabaiteko eustorma bat jartzeko eta pixka bat indar botere horren nolabait aurre egiteko bitarteko bezala. Iruditzen zaigu bestetikan konplexutasunaz asko hitz egiten dela eta joera hori izango dela eta handitu ingo dela eta horretarako inteligentzia kolektiboa aktibatu egin behar dela eta beraz, importantea dela ere bai, zentzu hortan gobernantzari buelta bat ematea. Eta iruditzen zaigu noski, osagarritasun eta eraginkortasunaren izenean, botere publikoak eta gizarte eragileek eskutik hartuta ibili beharko luketela etorkizuneko hizkuntza politikaren definizio, garapenean, implementazioan, ebaluazioan eta barretan. Beraz, hor, erabiltzen den pixka bat, eskala bat parte hartzeak baloratzeko, eta ez nahi sartuko, zuek baloratuta zuek gaur egun ze parte hartzen maila ematen diren eskala horren bueltan. Ja sartzen naiz laugarrenean, eta dabe pixka bat bilakaera aztertzea. Iako hizkuntza politikarena. Nik egin ditut lau epealdi definitu ditut, hola azterketa xume bat eginda. Lehenengo epealdia izango litzateke 80. hamarkadakoa, eta pixka bat eraketa urteak izango litzateke, eraketa guztia martxan jartzen deneako, lege guztiak, funtzio publikoari buzkoak, Euskararen legea, EITB, hori guztiak martxan jartzen dira, eta gobernantzari dagokionez, euskalgintzarekiko harreman urriak eta gatazkatsuak gertatzen diren urtea dira, eta hor dago beste AEK beren arteko afera, ez? 80. hamarkadan administrazioa jartzen da barrura begira lanean, eta batez ere diot, orokortzea zaila da, baina nagusik ikusten diren neurriak aintzat hartuta,
administrazio euskalduntzeko dekretuak sortzen dira, sektore publikoko plan desberdinak martxan jartzen dira, bai osakidetzakoa eta barrekoak, eta hor ikusten dena da, batetik topagunean sortzearekin eta kontseiluan sortzearekin badagola bokazio bat euskalgintzaren aldetikan gatazkatik lankidetzarako jauzia ematen joateko. 2000ko hamarkada luzatu du 2015erako tarteraino, eta hor ikusten da administrazio botere publikoen aldetikan eremu berritara zabaltzeko bokazioa, baina hein handi batean bikoizketen bidetik. Eta hein handi batean diot, hor ikusten direlako hainbat adibide, ez? Bere garaian kontseiluak martxan jarritako plan estrategikoaren ondotik dator EBPN, bere garaian kontseiluak martxan jarritako Bai Euskadi ziurtagirien ondotik dator Bikain ziurtagiria, bere garaian kontseiluak martxan jarritako Behatokiren ondotikan dator Elebide. Beraz, ikusten dena dago, zabaltzen ari da beste esparru batzutara, baina harreman horiek nolabait bikoizketaren bidez edo gozatzen direla euskalgintza eta botere publikoen artean. Eta azkeneko epealdiaren azterketa xeago eginda, azkeneko epealdia izango litzateke 2015-2021 bitartean egiten dena, eta hor nolabait matrize hori sortu dut, ez? Aipatutako 3 zutabeena eta funtzio desberdinetan hartu diren edo eremu desberdinetan hartu diren neurriena. Badaude 2 araudiari lotutakoak, batetik leheno aipatu dena udal legea izango litzateke eta horren garapen dekretua, eta bestetik hau ere aipatu da lurralde antolaketarako gidalerroetan hizkuntzarena zehar lerro gisa sartzearena. Hori araudia, eta gero aipatzen dut ehun handi batean titulu bezala euskalgintzaren aintzatespenantz edo eta xurratze instituzionalerantz goazen galdera, ez? Eta 2025erako bidean ikusiko du ze joera hartzen den. Baina bai ikusten dena da, behintzat aintzatespen bat badagoela, izan badagoela, eta hori erakusten dute besteak beste, harremanak beste modu batean erekitzen hasten direla. Ekimenekin lortzen da instituzio publikoen arteko olako hitzarmen bat, AEK-arekin eta euskaltegiekin lortzen da orokorrean ikasleen laguntzarako aurrekontu igoera garrantzitsu bat, eremu sozioekonomikoan ere bai plan estrategiko bat ere martxan jartzen da. Harreman mailan, gobernantza mailan badaude aldaketa batzuk, UEMA eta kontseilua sartzen dira aholku batzordean, 3 ituna sortzen da, aldaketa garrantzitsuenik esango nuke epealdi honetan gobernantza mailan ematen direla. Hau izango litzateke baliabide mailan ematen den evoluzioa, eta hemen ikusten duzuena da, Eustaten datuen arabera, goiko lerroan agertzen da udalek zenbat bideratzen duten bere aurrekontutikan, 200.000-aren gainetikan engoliake hori da euskalgintzaren eskakizun historiko bat, 200.000-aren gainetikan bideratzea, eta gainotzekoak hortikan dezente bera. Eta gainera, Jaurlaritzaren kasuan ikusten da joera berakorra. Naiz eta tartean aurrekontu batzuk gorak egon diren, bere aurrekontu orokorraren batazbestekoarekiko joera berakorra ematen da. Eta, deigarria ere bada Gasteizko udalak ematen duela, azkeneko urteetan proporzioa handiagoean. Eta gero hor aipatu da goizan bai, Araban eta Gasteiz aldean ere eman den eraldaketa, beraz honek ere, azalpenaren parte bat behintzat izan dezake. Estatu egituren esku hartzeaz ez dut asko hitz egingo, hitz egin da orain arte, baina orain mate referentzia aipatzen ditut, eta hori ere bai hizkuntza politikari buruz hitz egin barra dut aurrera begira jarri behar gara, kontuan hartzeko elementu bezala ustut aipatu beharko litzatekeela. Ondorioak, aipatzen du gabezia parentesi artean, nagusiki gabezi erparatu delako, gauza baikorrak ere egon dira noski, baina aurrera begira gainditu beharreko gabezietan jarri dut arreta nagusia. Batetikan, eta ikusiko duzue, aipuak jaso ditut, beste batzuek esandako hitzak lapurtu ditut maila batean, baina gero pixka bat nik osatzeko hoien azalpena. Apodak eta Moralesen artikulu batean gobernantzaren inguruan aipatzen dute bereek arrazionaltasun neoliberala, eta hori lotzen da maila batean leheno esandako kontu horrekin alegia herritarren gain dagoela erabakimen askearen idei hori, baina hortik aparte ere bai, nolabait teknokraziaren ideia aipatzen dut, bariudilako hizkuntza politikak, izaera teknikoko politikak liratekela. Eta hemen politika albo batera utzi beharko balitz bezala, beste politika publiko batzuetan aldarrikatzen ez den bezala. Baina pixka joera hori badago, eta teknokrazizazio eta adituen nolabait gorespen bat, kasu batzuetan euskalgintzaren gutxiespen batekin lotuta egon daitekena.
Beligerantzia burokratizatzearen ideia da, hain zuen ere, lehen aipatzen nuen, ez? Euskalgintzaren erakundetzen maila edo erakundetan txertatzen joateko joera horrek, izan dezake irakurketa baikorra, baina izan dezake arriskua. Eta da, beligerantzia hori euskalgintzak suposatu dezakeen presio sozial hori, nolabait ere burokratizatzera eta pixka bat erakundetan ez dakit itozera, baina behintzat baldintzatzera bideratzea. Hurrengoa izango litzateke Joserra Gartziaren aipua, euskara irabazbidean Gari Goikoetxearen liburutik hartutakoa, eta da iraupen faseko hizkuntza politika. Eta hemen ere aipatu da iraupen fasarena, eta hori lotzen dut maila handi batean gaurkoz ere oraindikan iruditzen zaidalako belaunaldi berrien euskalduntzean ardaztutako hizkuntza politiketaz ari garela. Eta helduen munduaz, hemen aipatu den bezala, iruditzen zait gutxiegi hitz egiten ari gara, eta esku hartzeak ere hor urri xamarrak ote diren inpresioa dut. Laugarrena izango litzateke Pablo Suberbiolak udaltope motatako ideia bat, ETB bat, ETB politika edo euskeraz bai baina politika izendatu zuen berak, eta azkenean da gaztei begira hitz egiten zuen berak, ETB bat hor daukagu, baina ETB daukagu eta ETBik aurrekontu propio dezente saltuagoa eta baliabide gehiago ditu. Beraz, euskeraren alde bai, ETB bat hor dago, baina azkenean lehentasuna nork hartzen du. Eta baliabideak nork hartzen ditu. Eta hori ikusi egiten da, eta berak hori esaten zuen, ez? Gazteek ikusi egiten dute hau. Gazteek ikusi dute, beste gazteen elkonki hori. Gazteek ikusi dute elkonkiz, eta badakite hor zenbat gastatzen den, eta ikusi dute gainera hor euskaldunak gaztelaz hitz egiten ari direla. Eta azkeneko puntua erabat nerea da, eta hau da, leheno aipatu dudan markoetatikan urrengoa, laugarren markoa, gainditu beharrekoa, eta da inposizioaren markoa. Iruditzen zait, voluntarismoan oinarritutako hizkuntza politiketan ari garela, eta nolabait gehiegi molestatu gabe edo, eta araugintza baztertuta ari garela. Goizan zer honi buruz ere desente hitz egin da, eta ustut ez dula gehiegi sakontza merezi. Horren emaitza zein da, iruditzen zait bi hiztun tipo nahiko handi sortu direla urteetan egindako jardunaren ondorioz, eta urteetan garatu den sozializazio prozesuak ekarri ditula bi hiztun tipo edo talde handi sortzea. Eta hauek dira Kataluniatik ekarritako, Kataluniako herrialde katalanetatik ekarritako referentziak, lehenengoa Bernat Joan Imarik aipatzen du, ikasitako omnipotentzia. Eta hori da, berak esaten duena, erdaldunek askotan sentitzen dutela, ez dakatela inolako beharrik hizkuntza aldatzeko eta bere hizkuntzan bizi daitezkela eremu guztietan Euskal Herrian ere. Eta beraz, besteak hizkuntza aldatu beharko luketela. Eta bestea da ikasitako babesgabetasuna, eta hori da, euskaldunak ikasten dugula, askotan, erderaz gauzak eginda, errezago, arinago, kexari gabe, egingo ditugula, eta beraz, bizitza erraztuko digula maila handi batean, erderaz egiteak, lehenengo hitzetikan edo hainbat eremutan, ez? Orduan uste dut hiztun talde hauek, ikusten ditugula gure inguruan, eta izan badirela, ez? Beste nonbaiteko ezagutza edo adituek ekarritako referentzia balin badira, gurerako ere balide dutela. Eta horrek ondure ditu noski erabileran, eta ondure ditu eguneroko bizitzetan, ez? Ondorioa, nik bai aipatuko dut, Goia jotako hizkuntza politika dugulakoan nago, eta iruditzen zait, datozkigun hemen aipatzen dute erronka kolosalak, batez ere bizi dugun errealitatea eta bizi gaitun garaiaren gatikan, hoiei aurre egiteko zer pentsatu handia dukagula, eta nire ustez hor berrabiatzeko edo birpentsatzeko premia handia dukagula, eta inteligentzia kolektiboak aktibatzeko premia handia dukagula. Beraz, horretarako, eta horri begira, sei gehi bat erronka aipatzen ditut, batzuk aipatu dira, beraz, harin joango naiz, batetikan gobernantza komunitaria, gobernantzari buelta bat eman behar diogula usten dut, kontseiluak badu proposan bat egina hor, enaiz sartuko azaltzera geho nahi baduzue galderetan eta itzingo du gehiago, baina ustut importanta dela, lehenu aipatutako arrazoien gatikan. Horri lotzen zaio, eta hemen ere aipatu da behin zeharkako hizkuntza politikak. Gaur egun ezin dugu hizkuntza politika, beste politika guztien azpiko politika bat bezala konsideratu menpeko, buelta eman martzeiola horri, bere garaian aldarrikatu izan dudare bai, lehendakaritzaren baitako kontua izan behar dula kultura eta hizkuntza politikak, eta horrek lotura izan behar dula sail guztiekin. Hau beste provokaziotxo bat, eta bosgarren markoa aipatzen nuen marko aldaketa, nik proposatzen dut ez dinakela erabilerarekin tematu behar. Badakite joera hori dela, leheno aipatu dute maila batean, ezagutzaren garaiak ustut ez dira gainditu, eta ezagutza eta
erabilera bitasun hori bai uste dut gainditu behar dela, bitasun hortan hori bai gainditu behar dela, baina uste dut erabileran tematzea ez dela bidea, eta nik plantatuko nuke, tematu beharko gineakela, erabilerarako baldintzak aztertzen. Benetan ze baldintza daude erabilerarako. Eta hor pixka bat jarri gure azpimarra eta gure begiratua. Eta, bueno, erabilera erosorako, inkluso jarri dut momentu batean, baldintzekin jarri beharko nukela harreta. Inpresia dut, erabilera gizarte baldintzen ondorio eta emaitza dela aipatzen dut hor, eta hor nolabait jartzen dute sukarraren metafora ez, askotan gabiltzalako erabilera nolabait konpondu nahian erabileran eragiten, baina erabilera hori eragiten duten baldintzei ez digula gehiegi begiratzen, ez? Nolabait, sukarra jaisten dugu, baina infekzioa hor dago. Modu zea batean esan da, dramatiko batean esan da, Paulek esan guruken bezala, baina hor dago, ez? Ezin da erabileran sakoneko aldaketarik planteatu, ez badugu gizarte baldintzetan eragiten. Eta leheno Paulek aipatu duen bezala, norbanakoen, eta askotan gaina iruntzait, norbanakoen alduntzetan gabiltzala eta ezain beste alduntzai kolektiboetan, norbanakoen alduntzetan eraginda horrek bere muga ditula iruditzen zait. Eta beraz, gizarte baldintza horiei buelta bat eman beharko honekela. Foko erabileran jartzeak bestalde, eta ideia marko hori genditu behar ere bai aipatzen dut, iruditzen zaidalako fokoa erabiltzailean jartzea dakarrela, ikusi izan dugu urtetan, eta horrek dakarrela euskalduna zamatzea, euskalduna erantzule egitea. Eta aldiz, fokoa erabilera erosorako baldintzetan edo erabilerarako baldintzetan jartzeak iruditzen gizarte baldintzei begira jartzea garamatzala. Eta beraz, fokoa politikan jartzea garamatzala. Beraz, nik aldaketa hori ustut importantea dela, eta horri lotuta erabilera erosorako zorua ereiki beharko genukela, ez? Bueno, hau batuz aldatu aipatu du Paulek, bertan jasotako proposena dira, eta nik bat egiten du noski horrekin, eta beraz hemen ona ekarri ditut. Iruditzen zait ezagutzaren universalizazioa egun osoan zehar ari garela hitz egiten, eta iruditzen zait askotan atera dela ere bai, erabilera erosorako espazioak, arnasgune territorialak, zein soziofuntzionalak, euskara beharrezko izango diren eremuak, ereiki, saretu, osatu behar ditugula, ez? Eta horretarako iruditzen zait, hasi beharko gineakela hitz egiten da arnasguneen zaintza eta babeserako, zaintzarako eta garapenerako barkatu legeaz. Eta hor sartzen ditut arnasgune territorial eta soziofuntzionalak. Eta horretarako iruditzen zait, importantea dela ere bai, bigarren puntuan aipatzen dudan hori, eta da arnasguneen plan sektoriala deitu izan duguna. Eta hori da bizka bat, guk ere hasi behar dugun mapak egiten eta ikusten arnasgunean nun ditugun, zegoretan ditugun, horien arteko harremanak, joan etorriak nola ditugun, herritarrak nora joaten diren erosketak egitera, kirola egitera, turismo egitera gure barruan, eta hori guztia joan behar garela josten, eta alde neurria meintzat, eremu horiek arnasgunetzen eta zabaltzen. Eta seigarrena izango litzateke, iruditzen behar dugula hizkuntza politika integral bat. Behar dugula, arlo Davidek aipatu du zaila egiten zaiola lehentasuna jartzen, nik ere dena jartzen ditut, eta uste dut, kontua dela noraino iritsi behar dugun iritsi gaitezken, baina guztiei buruz hitz egin behar dugula, ze azkenean bizitza osotasunean egiten dugu, eta ez dugu bizitza partziala egiten eremu batean edo bestean. Beraz, administrazioari begira, iruditzen importantea dela hemen aipatu den bezala, epe eta muga eta baliabide berezia jartzea euskalduntzeko, ez soilikan hori helburu bezala jartzea, baizik eta ja horren inguruan ere narratiba bat eraikitzen hastea. Eta planteatzen hastea, eske hemen administrazioan lanean aritzeko euskaldundu egin beharko duzue, beraz horrentaz konstituente izan zaitezte, eta lasai baliabideak eta aukerak emango zaizkizue, baina epe muga batekin. Sozioekonomian iruditzen zait, arautzen hasi behar garela, ze badaude dekretuak eta barrak, baina indargabetuta daude praktikan, eta beraz horra aipatu dira, kontsumitzaileen hizkuntza eskubideak, klausulak, gizarte erantzukizuna. Bueno, bi hauek nahiko garbi ditut, besteak, ausarkeria bat izan da beste buruz hitz egitea, eta iruditzen zait, hontaz guztiaz hitz egiteko eragileekin adostu behar den zerbait dela, eta gobernantzaren barruan hau ere landu behar den zerbait dela, ez? Ingurune digitalan aipatu dut, hizkuntza teknologietan ezin dugula atzean geratu, eta gero edukia sareratu eta referenteak bilatu behar ditugula. Edabideetan ere kuota sistemetaz hitz egin behar dugula, ze bazirudin hau euskalgintzaren ausarkeria zela eta estatuko ikusentzen ezken legaren bueltan hau bolo-bolo ibili da, eta ez dute inolako erreparorik eduki hontaz hitz egiteko, eta euskarazko komunikazio sistema propioa behar dugula. Aisialdian, belaunaldi berrientzako 16 urtetik bere jartzen dut hemen, jarduerak euskara soilik izan behar direla, arautu inberko genukela administrazioak bintzat antolatzen baitu edo laguntzen baditu, eta kulturan gure kultur sistema edo zirkuitua eratu behar dugula. Hemen iskina jartzen dizuet,
zerk lotuko gaitu aurrerantzean euskaraz egitera, eta zer atxikimendu erekiko dira, atxikimendu efektiboak, nahi baduzue sozioekonomia administrazioaren esparruan, eta atxikimendu afektiboa jarri dut, ez? Gehiago kulturgintza, edabideetan, aisialdian landu ditezkenak, ez? Beraz, importante iruditzen zait, estrategia bat erikitzea hizkuntza politika integral bat garatzea honen guztiaren inguruan. Eta azkeneko bat, honetan ere nahi luzatuko, Paulek aurreratu du, eta da, hizkuntzaren afera birpolitizatu behar dela iruditzen zaidala, eta, bueno, jardunaldi hauek ere hortarako balio dute, baina nik esango nuke hizkuntzaren nondik norakoak indar harremanen joku zelaian gehiago ebatziko direla sedukzio edo limurtzaren joku zelaian, baina beraz, bueno, haurea pixkat provokatzailea izan da, baina hori apuntatuta utzi nahiko nuke. Mila esker, Iker. Uste baino denbora gutxiago daukagu galderen tarterako, sorpresaz. Zakit nik baitut galderak botatzeko, baino uste interesgarriagoa dela zuek botatzea. Han badago galdera bat. Arratsaldeon. Zorionak, iruroi, Iker iruditu zait impresionante, hor badugu Euskaren lege berria, hor dago ardaztuta, eta, bueno, oso interesante iruditu zait. Bakarrik kontzeptu bat gobernantzaren inguruan. Gobernantzak daukan arriskua, orain arte, beti ulertu da gizarte zibila eta botere exekutiboa, jaurlaritza, zergatik berak daukalako dirua. Baina gobernantzan eragiteko beste modu bat daude legebiltzarrak, hautetxeen kontseiluak. Hoiek lagundu egin aldutelako eztabaidak ezartzen, hezkuntza legea da adibide bat. Hor ezartzen dira oinarri batzuk eta gero botere exekutiboa mugatuagoa du edo indar handiagoz ekin behar dio agian horren beste ekin nahi ez dion eremu bati. Orduan, nik uste dut gobernantza hori bakarrik azpimarratzeko zan, gobernantza botere legegilea, botere exekutiboa eta herrigintzak eta botere ekonomikoak ere bai, eragile ekonomikoak ere bai. Horre guztiak osatzen duten zera bat da, ekosistema bat da, eta guk borrokatu beharko genukena da gobernantza komunitario izateko. Gobernantza izan dadin komunitatearen alde. Hemen aurrean badago beste galdera bat. Bai, bueno, itzirako, uste dut hemen ardatza edo zioa, gakoa, dala generazio, belaunaldi berriari, new generazioeni transmisioa normala beritzot gehiago ziteken espero, new generazioan apatia eta abulia zatea. Horrela enfokatu delako euskararen politika. Hezkuntza politika eta hezkuntza politika. Hezkuntza politikoan, gakoa hezkuntza politika. Hezkuntza politikoan, nik uste dut txarto planteatzen dela, euskararen afera planteatzen dela, bakarrik edo batez ere, asignatura bezala. Asignatura bezala, da horrek gutxi erakar dezake jentea. Izan daiteke alrebez, eta ordu gehiago asignatura bezala, hainbeste nazka edo retxazoa. Orduan, asuntua da, ezin dela enfokatu euskara asignatura bezala soli. Esan behar duela, euskara historiarekin, euskararen pentsaerarekin, antropologiarekin, akatz handia dela asignatura bezala planteatzea euskara. Horrela egiten dela. Horrela egiten da administrazioatik. Administrazioa konturatzen da horretaz,
administrazioak badu interesik bestela planteatzeko, euskararen historia sartzeko, euskararen pentsaera sartzeko, badu interesik. Honik dudan jartzen dut oso. Hemen planteatzen dena birpolitizatu egin behar dela, horretarako birpolitizatu behar dela oraingo enfokea, administrazioen aldetik. Baina, administrazioak gaur egun badakigu zeintzuk diren. Jaurlaritza eta PSE. Askotan jaurlaritzak PSE-ren eskuganera uzten du. PSE eta jaurlaritzak badute benetako interesik edo animorik horretarako. Ala euskera nahikoa dute haientzat lorontzia izatea. Adornoko gauza bat, molestatzen ez duena askorik, Madrid eta Espainiari. Hori, transmisioa oso importantea dela belaunaldi berriari. Gero, transmisioaren nola izango litzateke hori, zehaztu beharra dago, baina izan behar du herri movimentuekin konektatuta, ez du izan behar goiti berakoa, herri movimentuetatik konektatuta, martxan jarriz herri movimentuak, eta programa zehatz batekin, bebetik sortutako programa. Ezin gara egon itxaroten berriro goietara begira, zeruetara. Zeruak aspaldi daude lehortuta. Behetik etorri behar du. Bai, honekin lotuta, nik bai izango nukela gauz bat eta da. Iruditzen zait, aspirazio zuraski ez da izango, Euskaldun guztik izan gaur kontzientziatuak eta ahaldunduta eta enbeste zut espero. Baina iruditzen zela gutxinez zati esanguratsu batek urrengo urtetan eta gero gehiago, egon marko dula maila hortan ez da oso kontzientziatuta, ahaldunduta eta datorkigunari aurre egiteko eta motorra izateko eta guzti hori. Horri begira, zer egin liteke, egin liteken gauzetako bada noski, esateatarko eta administrazioak egin dezake hori. Hezkuntzatik, ikasketa planetan, esan dezagun, hizkuntzaren egoera soziolinguistikoa, eta horrelako guztak ez terminoiekin segurazki, baina gazteekin landu. Eta horrekin lotuta, orain dela gutxi, guk Nafarroan badaukagu Euskara Zerbitzuk era nafarroa.eus izeneko webgune bat, 0 eta 12 urte bitarteko aurre euskaraz ikasten ari diren gurasoentzako, horrelako tresna bat. Orain dela gutxi joan ginen, Nafarroko Unibertsitate Publikora ikasketa planekin lotuta, bilera bat eskatu ginen, arduradun batzuekin, esateko, guk nahiko ginuke gure erraminta hau, unibertsitatea ekarri, irakasle izateko ikasketak egiten ari diren horiek ezagutu dezaten, eta gero, bere zean erabiltzeko, eta horrek eraman gintun, aztertzera pixka bat, ikasketa planatan euskararen tratamentoa zein zen. Magisteritza gari baten hori zen hortan, eta hartu ginen, ikuspegi hori, ez hori dena, ez dela existitzen Nafarroan behintzat, ez dago. Euskararen historia, euskararen ezuntasuna, literatura, oso ongi dena, baina parte hori falta da horren ez dago alegin bat esateko, irakaslek ere hau ezagutu beharko dute, eta gero hori ere erakusteko, euskagien dut horren, horrekin esatera nator, bagia dela, parte hori ez da egiten, eta egin ziteken. Gutxienez, gaurko belaunaldi gaztuek izan dezaten ezagutza hori, zen eri iruditzen zait, eremu askotan behintzat, eta Nafarroko iparraldean, ni abilen ez hortan esateatarako, gaztuek euskarana, iruditzen zaie, hori normalizatu xamarra dago, edo ez dago hemen, ez dago kontzientzia hori falta da, eta nik usteet behar dela. Eta gero, beste, egon zite, beste adibide bat horrekin lotuta jartzeko, adierazteko, tortzen bat zaite esango bat. Jos, ongi heldu zen, zerako? Bai. Zorionak hiruei oso argigarriak azalpenak. Niri ere ekarri dizkite ideia batzuk eta, batzuk galdera moduan etorriko dira, beste batzuk baieztapen gisa. Eta, hor azkenean aipatu duzu pixkate birpolitizazioaren beharra, eta, horri ezur gogorra
ekarri duzu, eta nik uste dut, oso sinetsi egiten dut, benetan hala izan behar dula, eta lehenago aipatu duzu merkatuen legean, merkatuaren legeen pean edo utzi dela hizkuntza politika, nolabait ere ideologia hori edo neoliberala edo ez dakit azkenan hipotesi faltsu bat dena individuek beren askatasunean erabakiko dutela zer egingo duten, eta pixkator ekuazio horretatik kanpora geratu dela herriaren ideia, eta honekin konektatu nahi dut baitxare, ez dakit izena, gizon honek aipatu duen ideiarekin, nolabait ere behar bada horren erakusgarri gordinena hezkuntza sisteman bertan ikusten dela, irakasten denean hizkuntza bere asepsian, nolabait ere, inungo konexiorik gabe, bakarrik hizkuntz interes bat izango balitz bezala, beraz, latina ikastea bezala, demagun, eta orduan noski ikasleek ez dute ulertzen, zergatik egiten duten hori. Zer hori azkenean da ikuspegi esperantista bat, nolabait ere, interes handia duelako hizkuntzak eta gure herrian lurralde honetan hitz egin izan da, eta nolabait ere, baina beste balio batzuetatik edo kulturatik aske edo kulturatik tradizio batetik eta nolabait ere gizarte horren hildo historikotik Orduan hor bai, historiak ere badu ere zer esana, eta nolabait ere esasperazio hori edo ernegu hori neri ere adierazi didate Ipar Euskal Herritik bereziki. Hain zuzen, nola ematen dituzten ikasbin uste dut, edo ez dakit saskan ere izan daiteken, baina azkenean etortzen dira eginda kurrikulumak bereziki historiakoak eta irakasten diete Frantziako historia euskaraz erdaldunak diren ikasleei. Orduan, dena azkenan geratzen da zentzugabekeria batean, ez du zentzurik, egia esateko, eta hori nik uste dute aurrek harrapatzen dutela. Orduan, bai, nolabait ere konektatzea eduki jakin batzuekin, hizkuntza bera konektatzea eduki jakin batzuekin. Eta, bueno, nik hor bai ikusten dut herriaren aldagaiarekin konektatzeko premia hori, kilometroak 2018 uste dut oraindik ausartu zirela esatera Usurbilen hizkuntza herria, eta ja badirudi pixkat hori ja gehiegizkoa ematen digula gaur egun, alegia politiko egia, eta bueno, nik hori heltzearen aldekoa naiz. Gero bestalde, alde digitaletik natorren, besteak beste, historiakotik baita ere, baina bai premiazkoa iruditzen zait, zuk hasierrek eta behar bada barkatu ez baldin manaiz gogoratzen besteek ere aipatu baduzue, transbertsalitatea edo zeharkakotasuna, eta ez geratzea arloan, euskararen arloan, nolabait ere egin gaituztelako marka bat bihurtu, branding, gaur egun branding egiten da, ezta? Orduan, branding edo marka bihurtze, hori bihurtu da EAE baita ere, nolabait ere Ipar Euskal Herriko kostaldeko kote baskori edatu egin digute, orduan sortu digute EAEren olako branding moduko bat. Eta hortik ateratzeko premia bai ikusten dut, eta bai, barkatu, bizkatu igual liatu egin naiz. Eta, bueno, orduan, arlo digitaletara etorriz, nolabait ere, bai ikusten brandingaren ideia eta nolabait ere parke tematikoa. Eta nik uste dut parke tematikotik atera behar dugula, ezta? Hori badirudi, Ipar Euskal Herrian egin izan den bezala Euskaldunekin, parke tematiko bihurtzea, nolabait ere turismorako erakargarri, orain ere hemen pixkat bihurtzen ari da, baina beti ere 120 hori Euskaldunen 120 ero, hor bere txokoan utzita eta beraientzako olako probizio batzuk eta olako diru laguntza batzuk emanez, baina inundik ere ez transversalitateaz. Horri lotuta orduan arlo digitalera bueltatuz, transversalitatearen eta zeharkakotasunaren premia bai ikusten dut, eta alde horretatik administrazio euskara zen, azkeneko administrazio euskara zen, Josu Gualinok aipatzen du, fundaziokoa, guztiz premiazkoa dela, hain zuzen, zeharkakotasun hori
nola konfigurazioaren bitartez, hori da azkenean, hori da datorkiguna, eta badu eragina, hor dago pantailak euskarazen, eta azkenean horko konpainia horiek, goiko horiek ez dituztela eskaintzen euskaraz, ez dut eskaintzen fikzioa eta beste produktu batzuk ez dituzte eskaintzen, eta neurri batean, alde batetik hor muskuloa erakutsi behar da, baina gero bestaldetik ez baldin bada konfiguratzen, eta ez gizabanakoek, baizik eta instituzioek. Josu Balinok artikulu horretan aipatzen du arlo sozioekonomikoan ekiteko premia. Alegia, enpresetan ordenagailuak, bilatzaileak euskaraz jartzeko premia, baina nik esango nuke hori baino gehiago dela eta politikoagoa dela. Alegia, administrazioetan jarri beharra eta bereziki hezkuntzan lehenetsita euskaraz konfiguratu beharra. Hori datu horiek guk gero odeira bidaltzen ditugu. Odeira edo espazio virtual horretara bidali egite ditugu. Goiko konpainio horiek gugandik hartzen dutena hori da. Momentu honetan ikusten ari dirana da gizabanako batzuek euskarazko autua egin dutela. Baina ez dago kanpaina bat, nolabait ere zabala, jendea konfiguratu dezan euskaraz, eta okerrago, edo maila berean, ez daude administrazioko erakunde desberdinak ez dituzte jarri, eta bereziki hezkuntzan, hezkuntzan ez da egon olako konfigurazio automatiko aleginik. Salbu eta, badakigu, eskerrik asko, Kepa, zuenean egin duzuela lana, informatika fakultatean, eta beste batzuetan. Egin dutelako hor alegin berezia, baina ez orokortua. Barkatu luzatzearren, eta uste dut hor hasia jarri dudala, eta izpidea behar badare bai. Bai, pixka bat lotu zazenen esan duzunekin, eta Josuk esaten zuenekin, edabide mailan eta kultur eskaintza mailan ez dago lehiatzerik mundu mailan. Dagoen eskaintzarekin eta gaur egun gero ezta streaming bidezko plataformekin eta dakagun guztiarekin lehia planteatza ezinezkoa da. Oain, nik uste dut planteatu dezakegula aipatzen den bidetikan gu gure referentzia propioak sortzea, gure imaginario propioak sortzea eta gure herri kontakizuna sortzea. Eta horrek bain nolabait autozentratutako kultur eskaintza bat egitea, autozentratutako edabide sare bat egituratzea, eta noski hezkuntzan ere pixka bat horre guztiak izaera bat, leku bat hartzea, hori bai egin gara egin zait. Eta uste dut, kultur eskintzan ikuspegitik, kultur eragilean ikuspegitik eta edabideen ikuspegitik hori dela egin dezaketen ekarpenik handinetako bat. Pixka bat, herri kontakizun hori nola likatzen dugun, herri imaginari hori nola likatzen dugun, eta gure referentzia propioak nola sortzen goazen, ez? Pixka bat, azkenean, kanpotik datorkigun horri guztiari nolabait hemen atxikimendu propioak elikatzeko eta lotura propioak, lehen aipatu dudan, lotura afektibo horiek ere bai elikatzen joateko, ez? Bai, ja isten jumargea planteatuko hiet, Izenburuan bertan planteatzen genitun erronkak, ahulguneak, mehatxuak eta zailtasunak. Hola, bakoitzak hitz batean botatze bai jazue, baino bakarra, Hola, ping-pong bezala. Adibidez, aurrera begirako aukerak. Gazteriaren indaganik eman dut. Nik ere bai. Nik Euskal Herritza eta hori. Azkena izan da, errepikatzen ditut. Gizartera gehien arteko aliantzak, hori botatzeko nekan. Oin hemendik hasiko beha. Mehatxuak? Bi, ezagonkortasun eta ziurgabeitasun, mundu mailako zea eta estatuaren involuzioa eta autoritarismoa. Nik batez ere korronte unibertsal horiek. Zabizkate globalizazioarekin lotutako horiek eta horiek daukaten indarra. Eta gurean mehatxu gisa indar jakobinoen antolaketa gaitasuna. Indarguneak, nahi ba ez dut abidoain zuhasi. Ez? Tipiko bat, herri gogoa. Gure indarguneak geroz eta euskaltzale eta abertzale gehiago direla instituzioetan, hau da ere gure aulizia handia.
Ez nik momentu honetan gogoan dauzkat, justo Nafarroan, azken urtetako lehen aipatu ditut eragile berri batzuk, herri gora eta gerraldia eta gisa hortak. Eta bukatzeko zailtasunak? Hizkuntzaren atxikimendua etorkizunean. Zerekin lotu edo horren apaltzeako arriskua. Nik lehen esan dut, zailtasuna ez duten beste ikusten hizkuntza politikaren diseinu eta elaborazio teoriko hartan, bezik eta erabaki politikoan. Geroz eta autetxe euskaltzare eta bertzagiago itugulakuri eta karrikan unden antzi dutenak gainera, beraz. Osan da. Bueno, mai ingurua bukatzeko modu divertigarria izan dugu. Oain, azkeneko hitzartzea edo izango dugu. Pixkat ondorioak eta aurrera begirakoak finduko dizkigute Txillardegi Gogoeta Eguneko bikidek.